eta kontatu zidan bero gurasoak banandu egin direla. Bai, baina amonatxin partak dioenez, gauzak batzuetan ezin dira okerrak ematerako egon, eta banandu egin behar dira. Eta horrela nabili hemen gauzak nahasten. Ea baten bat banatzen den, ea, fragatu katza pixko. Fragatuko dut, gauzak, bai, ea. Crash! Seguro bananduko direla, a ver. Listo! Ai, katxis, honek ez du funtzionatzen. Bueno, ni hemen jarraituko dut. Zuek ere, probatu etxean, ea, nahastu gauzak, ea, banatzen diren, ala ez.